Gaur bai, gaur Asier Ilarramendi Zubietan ikusi dugu bertze taldekideekin batera entrenatzen. Claudio Bravo ere antzen, baina bere kabuz aritu da atezaina, eta Ansotegi eta Zurutuzak korrika behintzat ikusi ditugu gaur. Mikel González eta Txori Castro dira lantsaioan izan ez direnak, Bartzelonaren aurkakoan hartutako kolpea etzaio sendatu atzelariari eta uruguaitarrak ere kolpe badu sorbaldan. Markel Bergarak eta Inigo Martinezek Zelta mendean hartzea Bartzelona garaitzea bezain zaila dela uste dute. Gexen lutsatzen denak euratiz, puntu berdalako, eta gauzak atxipintzetzunenak bebai ez. Partidu ez da izango bat perreza, baki gupe, baina honek partidu ginjarran dixo Moskua guri be, eta espero aurretxi. Bai, oin ja astu inbia da Bartzelonakua beste erabateko futbola da, kasu honetan guk beraien menpe jolastu genuen, gu basakigun berai baino askoz txarro gerala teknikaki, eta gure futbola jolastu genuen, da kasu honetan desberdina da, ez? Bigo kondo jolasten du futbolia, baina ez da Bartzelona, ez? Guk guri era junbia gera, eta da baloia diskutitzeko intentzioak mintzat.